Amara Berri eskola publikoko hainbat umek arrazakeriaren aurkako talde bat sortu zuten. Umek ez barkatu, amek sortu zuten, umeen aurrean arazoaren inguruan. Aurreritziak txikitatik bereganatzen direla jakinda, liburuxka bat ere sortu dute arrazakeriari aurre egiteko, eta gurekin da kide bat, Estefania Aquiles. Kaixo, Estefania. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Amak zarete, taldea sortu zuenak, Amak kontra el racismo izeneko taldea, eta zu bertako kidea zara. Zergatik sortu zenuten talde hau? Gauza berdinagatik. Gu Amara Berrin gaude, eta nahiko eskola anitza da, jatorriz, eta somatzen genuen egongo zirela, edo uste nun susmatzen genuen egongo zirela ziurren olako egoerak gure umen tartean, eta umeak direnez, joten dira hori normaltasunez barneratzen, ez dute gaitasuna igual kontuatzeko ez dela normala eta aldarrikatzeko ez, denuntzia egiteko, eta orduan hasi ginen lan bat egiten, hori olazan edo ez ikusteko, baiezkoa izan zen, eta jatorrez berdineko ere bai gurasoak, gehienak Amak, elkartu ginen pixkatoi lantzeko. Eta ze adineko umeak biltzen ditu, jakin dezagune, Amara Berri eskolak? Amara Berri oraintxe bertan dira aurrezkuntza, urtetatik 6-5 urtera arte, eta lehen hezkuntza 6 urtetik 11 urtera arte. Zuek uste duzue gizartea arrazista baldin bada, eskola gizartearen isla bat bezerik ez dela? Zergatik ez. Ez bada egiten lanketa zuzenduta esplizito bat hori lantzeko eta hori saihesteko, ez du zertan izan behar eskola ere bai gizartea den moduan. Bai, eta kasu honetan Amara Berri eskolari buruz ari gara, baina noski hau edozein eskolatan gertatzen den zerbait da, ez da? Hori ere azpimarratuko dugu. Hori da, bai ba. Izan ere aurreko urtean, damatzagu 3 urte, ekimen honekin, martxoan egiten dugu aste oso bat, landu egiten dugu gaia, ekimen ezberdinekin, martxoa delako, arrazareken aurkako eguna, dagoelako martxoan, eta bigarren urtean egin genuen gu geuk bideo bat, esperimentu sozial bat egin genuen, gure umeekin, eta gure esan nahi dut, ez eskolakoa bezek eta gu taldea ontratu dugun gure seme alabekin, suposatzen dela etxean zituztela olakorik entzunez, eta ere bai, utxen zuten. Orduan, argi dakagu, susmoak egin zan konfirmatu, eta ez baldin bada lantzen, jarraituko da gizartea izango dira horrengo belaunaldiak gaur egun diren arrazista bezala. Eta zer da konfirmatu duzuena? Zein dira zuek sumatu, detektatu dituzuen arrazakeria zantzuak edo kasuak? Bai, aurreitziak eta estereotipoak, galdeen aurrean erantzunak, gu bagenekien erantzunak eman zituzten. Eta gainea, nola umeak diren, ez dakate filtro, guk heldu dakagun filtro edo korrektu izateko, ez filtro hori, eta naturaltasunez, normalazki, erantzuten zuten, bagenekiena. Hori egiterakoan bideoa, panpintxuri eta panpin beltzaren esperimentua, eta gero nola egite ditugun eskolan bertan sartzen gera ikasgelatara, eta egite ditugun tailerrak, egiterakoan dinamikak, testimonioak entzun ditugu, ez? Bai jasaten duenaren testimonioa, bai ikaskideen testimonioak, ez zer ez egiterakoan, edo entzun izan dutela txisteren bat, broma, komentarioren bat edo, bazterkataren bat, eta ez diela gai izan, ohartzeko eta zebet egin behar dela. Orduan, bai, hor dago eta landu egin behar da. Eta zuek sailkapen bat egin duzue, 3 taldetan banatu dituzue, ez da? Txisteak aipatu dituzulako. Bai. Talde batean leudeke txisteak, bromak eta bar, eta gero zer litzateke bestea? Batetikan, beraien kasuan bezala, jarrera edo galderak eta ez, jokaera bat bestarekiko, gero dauzkagu insulto edo irainak edo burlak esplizitoak, helduetan bezala entzun futbolean entzuten diren oiek berdinak umeetan, etxean entzundak, telebistan normalizatuak, eta gero fenotipoak edo, ez, fisonomiak, zure ama edo, zapia bat dama, begiak nolakoak dituzun, kolorea, fisionomia, horren inguruan ere bai, orduan. Helduetan bezala, umeak ere bai. Eta liburu bat argitaratu duzu, Bai. Kaia pertsonaiarekin, ez da? Konta iguzu, ze liburu da? Hoi izan da 3. urteko proposamena, egin degula liburu bat, Kaia, hori da, gure protagonista. Kaia bai da,
bai da neskato arrazalizatua, baina nahi izan dugu izatea espresuki beste herrialde batean jaioa eta Euskal Herrira migratua izan dana. Eta nahi genuen pixka zentregunean jarri nola sentitzen diren ume hauek, ez? Eta beraien azaletik ipuin baten bitartez, hori, nola bere mundua eskola da, azken finean, eta eskolaz geroko parkea bereien mundua da, eskolaz kanpoko ekintzak, nola sentitzen diren ume hauek, egunero, bideoan ikusi duguna, ez, beraien elkarteko bideotan, entzun duguna egunero jasaten. Ipuina entzun duten umei, gustatu zaie, ipuina? Bai, klaro, izugarri. Bai. Zer aritu zarete, gelaz gela edo horrela ipuina kontatzen? Bai, joten gera, ikasgelatara, ja lehen hezkuntza denean, ja irakasleak pixka bat badakite zertarari geran joten orduan pixka landu egin dute, eta horre hezkuntza denean, joten asko gera, gure semalabak hor gelan bertan daude, ezagutzen gaituzte, orduan oso gertutasunarekin hartzen dute, ipuina kontatzen dugu, eta gero erraldoi bat egin dugu. Bai, hori bera da kaia, ez da? Karo, hor nago behira. Gorpuztu egin duzu eta horrekin eman nahi duzue... Orduan bukatzen denean ipuina, egiten duguna da patiora atera, eta kaiarekin, euskaldun musikarekin, dantzatzen dugu kaiarekin, irudikatzen duela neskato arrazalizatu bat, etorri berria gurera. Hori aurrei izugarri gustatuko zaie, ez da? Klaro, gainera aldira sartu erraldoiaren barruan, eta ikutu eta arropa horretikan, arropa hori Senegaletikan ekarri genuen, eta guk egina da bana gainera, izan da lan kolektibo bat hemen artean, karo, gumentzako oso berezia da. Eta zuen asmoa da, ez dedila hau Amara Berrin bakarrik geratu, ez da kaia ibili dedila, kasu honetan Donostiako beste eskoletan? Hori da. Edo Euskalo, noren? Bai, klaro, helburua da batetikan ipuina argitaratzen dugun, egoteko eskola guztietan eta udal liburutegi guztietan, edo zein guraso elkarteak edo gurasok nahi badute gai hau landu etxean, eta gero eskolaren batek nahi baldin badu geu jutea irakurtzea ipuina, eta nahi badute kaiarekin jutea gero jai moduan bukatzeko ipuin kontaketa, kaia eraman dezakegu, eskatu dezakete, juteko irakurtzera eta gero egitea dantza eta hori, ospatzeko jaia bai, anistasuna ospatzeko. Justu ikastetxeak ez, aipatu dituzu, zuk uste duzu, kurrikulum eskolarra, hezkuntza sisteman egokitua daola, gai hauek behar bezala lantzen direla uste duzu? Zeharo ez, ez badezu diagnostiko hon bat, zen nolako eskolak ditugu, zen nolako Euskal Herria daukagun orain, nolako izango den Euskal Herria hemendik 20 urtetara. Orduan, hori ez bada aldez aurretikan ondo diagnostikatzen ikusten eta pixka konponbidea jatzeko ez da egongo, ez dago gaur egun, eta ez da egongo ere ez. Eta guk esaten dugu, bai da garrantzitsua. Ze mina sortzen duen lehenengo momentuan hori bai da garrantzitsua. Eta gero, garrantzitsua da jasaten duenaren gorputzan eta garrantzitsua da eragiten duenaren muruan. Orduan, hor egin behar dugu, ondo ezagutu ze dagoen gertatzen gure gizartean, bai feminismo aldetik, bai arrazakeri aldetik, edozein zapalkuntza aldetik, jakintza dagoen gertatzen, eta normaltasunez ezer egin gabe ez da konponduko. Edozein arazo bezala, ez? Gizarte moduan edozein arazo bezala. Eta hor behar dugu, behar ditugu, esaten da, neurriak edo... Tresnak, neurriak. Tresnako da. Behar ditugu, ez bakarrekan epe motzean, arazoren bat konkretuki konpontzeko baizik eta epe luzean. Ze ume hauek, guriak, izango dira helduak eta psikologikoki eta ereduak falta dira. Arrazezatuak diren ereduak falta dira. Referenteak, ez? Hori da, referenteak. Horregatik izan dugu egin erraldoi beltz bat. Ume beltz bat ikus dezala bere herriko jaietan, ere bai beltzak gizartearen parte direla, jaiaren parte, eta herri honen parte direla, eta sentitu arazi behar diegu parte direla. Eta gu gera, privilegiatuok, egin behar dugunok esfortzu hori. Ez eskatu besteei, zapaldua dagoenari esfortzu egin dezala, bizek eta gu, izan behar gera esfortzua egin behar duguna, gu haien gana gerturatzeko, ez bakarrekan berai eskatu gure gana gerturatzeko.